Conchita Burst izeneko emakumeak irabazi zuen Espainiako ordezkaritza aspaldiko partez boto desente jaso eta nahiko ongi geratu zen sailkapenean. 9. postuan hain zuzen ere. Oh, ara, Andres Leizola. Eurta, bolirafua, eurta, ela CTU, eta sindikatuko, eta... Es que rebelde, daos. Atzen zeindazkak. Han atzen da, zeindazkak. A ver, UMGN, eta... Caramelu, eta... PNV, eta... Benju. Estintxek, PNV en atzete. Oida, eh? La CTU, eta... Etorkizuna bermatzen, ez da, Andres? Etorkizuna bermatzen. Ay, atzate, eta... Bueno, Andres, Bergarako, Batzokiko, diruzaina. Zuri, atzete. Venga, bueno, Eurovision iburuz, baldakizu, ba? Baldakizu, esateik. Balduzu zerbait esateko. Eurovision iburuz, ere. Nola ez, ba? PNV-en... Beti deko iritzisa. Hombre. Iritzisa lan enplegu politika aktibo eguruz. Iritzisa ekonomixan garapen plana eguruz. Eta iritzisa baita Austriako andrabizadu nahi buruz be. Kalo, zure iritzi bakarra kalimotxuei buruzko izango da. Don Simon alaman zu hermano. En fi. Bueno, edo txotnakor. Txun! Andres, arira, ies egiteko joera ikaragarri bat daukazu. Arira, zer iritzi duzu Espainiak Eurovisionen egindako paperaz? Espainiak asko ikasi behar dau Eurovision irabazteko eta. Betxo Austria. Austriak neska bizardun bat ipini behar izan dago. Lentejurasko soñeko batekin ingleses kantatzen, eta. Oida, ez da oso austriarra oida. Zaino horretxe proposatzen dugu datorren urtean irabazteko bizardun bat bihotzia esperitzen. Eta alba da, lentejurasko soñeko batekin bebai, eta. Pentsatzen nahi nahiz, ze abeslari bizardun ditu Espainiak. Juan Pardo, Ale Subago. Ale Subago, bizarrala. Isabel Pantoja. Horrek ez dakat Europan esperientzixari. Horregatxik, PNV-tik proposatzen ditugu Espainia ordezkatzeko. Esperientzixa dakaten beste bizardun batzu. Lentejurasko soñekuak ino. Bera, argazkixak, jare. Komparazioa bateako, Jaime Mayer Oreja. Eri esperientzia itzela da, Europa. Eta Jaime egin, segun lortzen da bera, postu hon bat. Bestela bialdu alda be, txar. Bueno, eta zeagin, Jaimekin ere, seguru egon daitezke. Seguru. Aldia dago, aldia. Bestea Charly, Carlos. Carlos Iturgaiz. Carlos Iturgaiz, betxo. Carlos Iturgaiz. Gainia, karo. Hone ganera akordoi aiotzen dago, eta. Eta nola, eta nola. Honekin seguru, Spain 12 points, eta. Eurovisionen Europako Parlamentu da baino paper hobea egingo leuke. Ez da gatxe-gatxa, beha. Ez, egia esan. Baina bi hauek problema bat dukate. Ez direla lentejualezko soñeko batia sartzen. Horra gatxik, proposatzen dugu, Arantza. Arantza? Arantza, Kiroga. Arantza, ez daka esperientzi xarik Europan, baina bentsat, soñekoan sartzen da, eta. Bo, eta zure ustetan hori Espainiak olako ordezkari bat bializ geho, irabazingo luke, Arantza bezalako ordezkari batekin? Espainia, Espainiak ez leuke Eurovision irabaziko, ez da bera bakarri parte hartuta, be. Ez leuke jakingo, zela esaten dan inglesez, Espainia, 12 puntu, eta. Entzun. Buenas noches desde Madrid, good evening Europe, Cunet and Mark, and congratulations, lots of kisses to the millions of Eurofans. Congratulations, I am tomando a cup of coffee in the Plaza Mayor, Arriquitán, y tal. En fin, etxera. 8 points from Spain, go to... ¿Vamos?
That's suspense, Spain. Please. Goes to drink a Marianito with la cuñada de Cercedilla del Monte. Habla Spanish and Maria. Horregatik, gu proposatzen dugu, Espainian ordez, Eurovisionera PNV joatia. Ai, PNV. Euskal Herria izango da, edo Euskadi gutxienez. Bari, bari. Ze aldo da, ba. Ze alde da, PNV edo Euskadi. Gauza bera. Ara, gauza bera. Gauza bera. Aurkezen moruan, bihariko duz, inglesez da gixen bi. Ah, bueno. Inglesez, frantxezez, edo baita suomiz ere da gitega. Zengu? Andoni Ortuzar, ahi, gu. Andoni Ortuzar, eta itxasa tutxa. Ara. Bueno, bueno, favorez. Bai, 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 hain zuzen be, Eurovisioneko datorren lehiaketarako ensaiatzen hasi dira. Betxo, betxo, betxo zen bajo. Bixo, be. Andoni, itxas. Ez dago presenta hori hori. Esperientziak egin. Hori, hori, bai, hori ez dizute, eh? Gainera, Espainiakoek baino hobeto ahoskatzen dabe puntuak emoterako. Entzun. United Kingdom, 3 points. Le Royaume-Uni, 3 points! Itzela. Bai. Itzela. Itzela. Ze ondo oskatzen da ben, Andonik. Demostratu dugu, Andonik, I am Basque horrekin. Ze, demostrazio indauta. Izu garrizkoa dala. Mailia, bere mailia. Jesui Basque, I am Basque. Bero eta... Euskalduna naz. Eta nor bidaliko luke EAJ-ak Eurovisionen parte hartzera, kantatzera? Nor izango da, ba. Bera, bera. Sartu daitela, Izaskun, Bilbao, Barandika! Honekin irabazten dugu fijo. Haze martxia. Zuk uste? Bai. Euskadi, hogeita lau, Poiz, una oita lau inglese. 24. Morriz egin izandako gehiago, eh? Morriz egin imitxako gehiago, eh? 24 points, eta. EAJ, 100 points. 100! Wow, 100! Bueno, ez da egiteko, egun da lau. Bueno, hala, venga, eh? Gure musiak egin gozatu izue, eta, haure. Bueno, Andrés de Izola. Eskerrik asko. To you. Eta segi jende aztiek hartet, peneure botua emoteko. Hori ikusiko dugu. Hori ikusiko dugu. Hoa ingo zorda, ere, kontrako estar ikusten da utzi pake-pake, ne, gazteria. Kamaria boligrafu eta hartu dago, eh? Venga, aurre, segi. Joseba gaina ez dizu itzuliko boligrafoik, eh? Segi hola, venga. Andrés de Izola. Ah, karadero. Izanongi. Segi, kamaria eta. Venga, segi. Adiós, Andrés.